Eske gu saiatu ginen, bera saiatu zen kondoia jartzen 3 aldiz, eta 3etan rolloa moztu zitzaion. Eta noski, eske palmatu ez badago ezin da jarri, ez? Ba hori, azkenean kondoi espazu egitea erabaki genuen, ze bestela anetzegoen zereinik. Eta zer da daukadana? Klamidiak. Eta hori sendatzen da? Noski. Eta hau zergatik gertatu zaigu? Kondoia ez erabiltzeagatik. Baina ni pildora hartzen nago. Ze, badaramagu 5 hilabete elkarrekin. Bai, baina pildora antisorgailu bat da, eta hau sexu bidez transmititutako gaixotasun bat da. Baina norekin egon zara? Inorekin ez? Eta zu? Ni bai naizela inorekin egon. Beraz, esan norekin egon zaren. Bakarrik behin izan da. Alexekin. Alex? Ze Alex? Potoloa? Beno, ez dakit ondo egin dudan hona etortzen, zen hau, pibentzako izango da bakarrik, seguru. Baina, berdin du. Ni, han, Argentinan, en la Argentina, harreman ugari izan nituen. Inoiz ez zitzaidan horrelako likido, txuririk atera. Kantzontzio guztiak zekintzen dizkidanak. Eta nik badakit guzti hau gomatxoa ez erabiltzeagatik gertatzen dela, nik badakit. Baina, gomatxo madarikatu ezin dut aguantatu. Ez esan ezer. Psikoanalisirik behar ez zuen lehenengo argentinarra izango nintzea pentsatu nuen, baina... Muestra bat hartu behar dizut. Antibiotiko hau hartu eta aste bete barru daitu. Muestra bat. Bikomonak dira. Baina zergatik zauden negarren. Zein egin dizut, lasai. Hau egun batzutan pasako zaizu, Hau sendatu egiten da, Lasaiago? Ai, zendere iesa zaukala sartu zaio buruan. Eta zuk ez duzu ezer nabaritu? Ni? Ke ba? Zera, gu ez gara bikote, Ni gai naiz, ulertzen. Ze sustua. Ja, lasai. Ba, kondoi erabiliezkero ez dira susto hauek edukitzen? Hombre, niri kontatuko jazu, ia bihotzekoak eman zidan. Bueno, uste dut eman ziela eta nintzen hartu, ordundik aurrera beti kondoiarekin. Kon. Eta zu ere bai, Irene, beti kon.com. Lotxan mantzian kondoia ateratzia. Tipoan honu ia ezagutzen. Ja, lasai. Bueno, pastilla hauek hartu behar dituzu. Zuk 4 eta zure bikoteak beste 4. Bale, baina nik ez daukat bikoterik, Jakin behar duzu kutsakorra dela. Ba, hilabete honetan bat baino gehiagorekin egon naiz, Ba, esan behar diezu kontsultara etortzeko. Denei? Ba, batek ia ez dit hitz egiten. Ta bestea... Besteak, nola nahiak diren, nik txikinari esango diot eta horrek besteari kontatzeko, ez? Eta... Txunli txinan dagoenezkeo. Baina zergatik ez duzu kondoia erabiltzen? Ba, behar dudanean inoiz ez daukadalako. Eraman egin behar da.